Manifestazio horren bitartez irudikatu nahi duguna da, ba bueno, horrelako erreforma beltz eta frankisten aurrean, ba benetan guz zer defendatzen dugun, ez? Anistasuna eta koloretasuna, ez? Azken finean, ba bueno, sormen horretatikan, ba aldarrikapen edo nahi dugun hezkuntza eredua irudikatu kaleetan, ez? Baina bueno, kolore alai eta jai giro horietatikan haratago, ba bueno, baita erantzun plano edo konfrontazioaren mugatetara eraman behar dugu azken finean, ba, bueno, hezkuntza reforma honek ba, zuzenean ikasleen eskubideak bermatzen ez dituelako eta eraso bat suposatzen duelako ikasleekiko, eta bueno, horren baita konfrontazio jarrera bat izan behar dugula bai manifestazio honetan eta baita etorkizunari begira, bai plano eraikitzailea zein erantzun plano. Bai, kontrabotere baten eraikuntza ezinbestekoa dela momentu honetan indarren dagoen eredu hegemoniko horri aurre egin, eta beste eraikuntza batean gaurdan ikasteko, eta guk ulertzen dugun moduan kontrabotere horren sujeto oso garrantzitsu bat gazteok gara, ez? Eta hezkuntzaren moduan ikasleak, bazen batean ikasleriaren gehiengoa gaztea den neinean, eta gainera ikasleria esan garritzen du gaztetan osun guzti horrek, ez? Bai errebeldiak, bai inkonformismoak, eta baita sinesteak beste eredu bat posible dela eta horretarako lan egitea. Eta guk eurek egiten zuten irakurketarekin bat egiten genuen, ez? Azken batean egoeraren azterketa berbera egiten dugulako, hezkuntzaren garrantzia konpartitzen dugulako eta euren eskola eurek kokatzen zutelako gure proiektu politikotzat geneukan euskal estatu horretan. Baina bai egia dela, azken batean eremu berean antolakunde biek lan egitea eraginkorra ez dela, bakoitzak bere ildo propioa eraman da. Eta orduan elkarlana dela biderik egokiena, bai guk geure egiten dugula euren estrategia hori eta afuego horretan egon goarela, baina berez ba, hezkuntzarako sujetu nagusi hori ia izatea ikusten genuen. Argi izan behar dugu, ba, lehenengo ikasturteko lehenengo zati hau plano eraikitzailean izango dugula, konfrontaziorako edo erantzunerako planoa gordetzen dugula gehiago martxola bitartean, ba, bueno, azken finean, ba, bueno, momentu honetan, ba, gutxinaka modu errealean eraiki behar dugulako gure ezigunen bitartez zenolako ere duan edugun, eta martxoari begira, ba, bueno, ia kaletara ateratzeko ordua iritsiko zaigu eta horren bitartez, ba, ja berotzen joateko gutxinaka datorren ikasturtearen hasieran lehar egingo duen ba, ikasle mobilizazio edo ikasle matxina da guzti hori. Ordan, ba, bueno, ez da, ez ego astu behar, ba, antolakundeak erronka oso garrantzitsua daukala baita, zaren 16an, ba, bueno, burutuko dugun ikaslegunarekin. Gazte mailan gukernai planteatzen duguna da, bai bizi eredu berri horien eraikuntzan jarraitzea, ba, bai umeak berak eskatzen duelako, bai sistema honekiko kontrakotasun guzti hori antolatzen, oza, morru guzti horri aterabidea ematen modu eraikitzaile batean beste bizi eredu horiek, oza, beste bizi eredu berri batzuk eraikitzen, bai borroka lokaletan oinarria jarrita, azken batean etorkizuneko Euskal Herria herrietatik eta auzoetatik eraiki behar delako, eta hori delako borrokarako esparru nagusia, eta borrokak piztera goaz maila lokalean, baina ez sistemaren kontra soilik, baizik eta beste bizi eredu berri batzuk eraikiz, eta horretarako alternatiba errealak martxan jarriz. Azken batean, momentu honek eragiten duelako jendartean amorru bat sistema kapitalista eta patriarkalarekiko, baina gure esku dago siniestaraztea ez dela soilik sistema hau txarra dela, baizik eta posible dela benetan beste eredu batzuk martxan jartza. Eta gero bestalde batetik, Euskal Herrian bizi garen enean, eta Euskal Herri honen oraina eta etorkizunean hitz
egoitza eta bere biziko pisua duen sektore bat izan beharraren enean, bai dagokigu momentu honetan Euskal Herriak bizi duen egoeran eragitea, blokeoa gainditzeko urratsak ematea.